Ai, ama, begira zen nolako betaurrekoak ekarrizkien gaurkoan. Ze gauza berezia, gaurko gonbidatuak ekarri ditu, eta Zumaiko parajeak erakusteko erabiltzen ditu. Ai, ama, jartzeran hijoa. Oi. Hau da, flish guztia ikusten mendikan. Liburu guztia irikita flishana. Larrek berde berdiak, itxasertza, baserrik. Ai, ama, ondartza, bai hemen, itzuruk ondartza. Handi joa, Alex Odriozola, hoi, nire ustez urpeko zerbait harrapatzea dijo, arrantzaitea. Alex, ikuste aldiak! Maite, hau da benetan txundigarria, alusinatzen nahi naiz, guaintze matet kaio bat, itxasoko kaioa naizela. Ai, ama, hau da parajia, jendia flipatu ingo honekin, ez da? Bai, eharra da, jendia asko disfrutate bai. Nik enduitu ja, ez dakizu horta bitan. Bueno. Ez galdu katxarrua, horbiliko bata. Bea hoten da gehiago, zea GPS-iakin, bai. Ze harra da honekin jutia horrela eta ikusi alizatia, ezberdina. Beste erabat naturalizat disfrutatzeko eta ingurumenaz. Eta betaurrekoak eskaintzizkio zuen, nekazaletzeko bezero guztiei. Guztiei, etortzea, gau lasai pasa eta goizean egan itea tokatzeu. Ai, ama, ze gauza ona. Bueno, eta badakito esneki artean ibiltze zeatela de bai, jogurrak, esniak, eta aldi berian landezia txukuntzen, ez da? Landa ostatu naturaloa dakau, esnebeiak dituguna, eta jogurrak eta esneak. Zukalden zemuz moldatzezea. Bastante gaizki, ez da nire oso puntu fuerte. Mekatxiz la mar. Behiakin ondo. Bai, ba, helatu bat ingo bekarrekin, da aldi berian hautan esplikatuko jazu, bale? Gustazke ikasiko. Guazen bertara. Bueno, lagunak, kaixo eta maite hementxe martxan jarriko gea, garatuko izut nundik noa ibiliko gean errezetakin, bale? Bueno, hementxe helatua prestatuko dugu. Eta helatua prestatzeko bi gauza arrotu behar ditugu. Bat, jarabi egingo dugu hemen azukre eta urakin, eta azukre eta ur horrekin zuringoiek arrotu ingo ditugu. Ingo dugu jarabe bat, inbiardana egosi 121 graduta, hortako dakau hemen termometrua, guk oso gileak bihatzakin egiten dugu. Zeratik, hori jarabia hastean dian gogortzen, itea punto hilo deitzeala, geho punto bola blando, eta geho punto bola duro. Eta 121 iristea, punto bola blando onda honian. Orduan gu ibiltze gehola ikutzen, eta hor puntu harrapatuko dugu, erakutziko izuek geho iten nahi nahi zenean, ea ondo alteatzen zaiten, eta ingo deuna da horrekin merenge eharrori italianua. Eta gero, beste alde batetik, arrotuko dugu esne gaina. Eta gero zeingo dugu, bai esne gaina, eta bai merengia nahastuko ditugu eta horiek molden sartuko ditugu. Baina molden sartu baino lehenuo pistatxo gehituko izkio nasketa honei eta baita ere prestatuko dugu marmelada bat. Ingo deuna da marmelada gelatina pixka sartuko dio, hemen ingo deuna da, hemen dakau glukosa, dakau azukria, ura, ingo ditugu zutan jarri, gelatina sartuko dio eta hori ostutzen utziko dugu. Eta behin hotza da honian, gelatina hortara puria sartuko dugu, nahastuko dugu ondo bariatxo batekin, eta hori izangoa erabiliko dugu marmelada helatu barruan jartzeko. Orduan, nahasketa guztikin, beteko dugu molde, igual bi jarritut, biak betetzeko aina ingo dugu erdiraino bete, erdilan botako jo marmelada, eta berriro bete ingo dugu. Eta horiek izoz gailua sartuko ditugu, eta izangoa helatu bat, baina izango da mus bat izoztuta izango bazan bezala, bale? Biskuit bat bezala izango bat, eta orduan, hori izangoa gaurko plateran oinarria. Eta gero ingoitugu pare bat gauza lagungarri. Bat ingoitugu pistatxuak azukretan garrapinatu, hor kurruskari bezala jartzeko, eta gero baita ere prestatuko dugu melokotoian marmelada bat. Honekin ingo deuna da, bi puri ingoitugu, azalak endu, ezurrak endu eta birrindu, eta beste bingo dugu azalak endu, ezurrak endu eta lauki txikitan ingo ditugu. Ingo deuna da, azukre beltza ebai jarriko dugu hemen karamelizatzen, bertara botako ditugu puxketak inditugunak, eta behin hori, sukaldatuta da honean, puria botako jo.
eta puria botatzen dionean, utziko dugu beste mermelada hori ere bai txukuntzen, eta horrek gero fundamento botatzeko menta ostua txikituta botako izkio, bale? Hori izango da, helatua, garrapinatuak, marmelada barrun sartzeko, eta marmelada kanpon jartzeko. Bueno, esan dezu zukalden etxera ibiltzen, baina ez dizut asko sinisten, seguru fina zehala zu, Danian ibiltzen zeata. Bueno, ingo deuna da gauza bat. Beitu, emango izkizut zuri melokotoiak, ingo ituzu zuritu, eta esan dakua, bi utziko ituzu hemen bol baten, gero birrintzeko, hemen txe, eta beste bi ingo ituzu laukitxotan, eta hemen jarriko zu, eta ingo deuna da bota, gero azukreta, bale? Zuri gailo emango izut? Bai. Venga ba, zuri gailo emango izut, hemen txedakazula, organikoa mendako botatzeko, eta txukuntzen jungo gea. Eta ni hasiko naiz, babitu, gelatina hau nola hotz auki behar deun gero montatzeko, hasiko naiz, hau, zutan jartzen. Bueno, eta hemen, etorri zaigun Maite, Zumaitikan, Santa Clara baserria, Santa Clara landetxea, Santa Clara esnekiak, nola dituko? Dena, pak. Gure amak izate zigun, arrautzak etxeala, baina zea ontzi baten jarri behar da orduan, paspaneleko askotan. Ados. Bueno, kontatu pixka zertan ibiltze zaten, da nundik noa, eta zenba gauza ditu zuen bertan. Gure birraitunak eta erabaki zuen, hor flix gainan, baserri baten bere sustraia bota bertzituztela, 1902an urte batzu pixka pasadia. Eta behar Zumaia razian, o nundik etorri zian? Ez, baserri ezberdinetatik etorri zian, desango dugu, amor imposible betako bat, familitik irezi etorritako maitalzun histori batetik gatozela. Eta hortikan, behaiek asezian behiakin, eta gure gurasoak segizuen behiakin, bost behi, astua, pare bat oio, esateuen. Eta behiakin esniatea, eta astuakin esnia kalea jeitzi, eta esnia saldu, horti gatoz. Bakarrikan, baserriko gorak dianak dia, eta nire amak ostatu bat jarri nahizun, eta 2004an iriki genuen Santa Clara nekazaletxea. Eta gero geure bastante ipurterreko, ez dakit, dana pak bat izango du baita regala. Geldik aneotekoak etxatela garbi dago, hori garbi dago, bai. Eta 2018an Austria juteko aukera izan nun, hor ezautu nituen behi flebitxak, diala txokolate milkan atatzean oiek, bagarri iztela moriak, oio. Eta iteteu bi behi arrasakin iten deulan, aldik eta esne kalitate altukoen esnea sortzeko, frizona esnea berrian, flebitxa sartu eta grasa eta proteinak altzatzeko. Hori esatu hori da, no? Flesbika, askoz, igual gutxi ematen duela, baina koipe gehiokin eta sustantzi gehiokin, ez da? Nutrizio gehiodun esne bada. Eta erabaki genuen, herrian sortzen den esne bat, herritarrei ematea. Osea, gu betidan izaldu izan dugu esnea kalean, marmitak ejute ginen, eskola baino lehenuo, esnea bartitze genuen. Hori ni honea etorri nahi zinen, dezen maitekin nijoa, eta klarako, eta amagin arrebak, esan dik, gure etxea horrezen bat esne ekarri du. Amaiako plazan bizidia, eta esan dik, oiek honea etortzi zian, hori, esan dezuna, beha txikia esanetikan, eta nire amagin arrebat ja 74 urte azka. Orduan bizitza guztia, zaudete oz esnia banatzen, ez da? Esan dizun, 1902an etorri zian, da 1902an hasi zian, esnia saltzen. Osa, magina generazio hasi diteu. Ai, ama. Eta hortik, eta izpa aire guztau bitez aizkio esne behiak, eta, poliki, eta aurreko urtean bultzat eman genuen, robota jarri genuen behiak geizteko robot bat, orduan behiak 24 orduan juten dia behian nahi duenean biltzea, ez diteu derrigortzen, askatasun osoa due, okoi barroan, kanpoan, etzan, jan, bildu, eta horrek ekartzen digu, produktuak elaboratzeko denbo gehiago kitzea. Eta gero behaien ongi esateare, ez da, animalin ongi esatea, gaur egun hori ematea, beti baserrin ikuluan azpin sartuta zuluan, ia eguzkik etzula ikusten animalik, eta guain dazkazuen leku horiek irikila, gaizia sartzeala, guainudako bero honetan guketxean beroz, eta behia daude 19 graduan, lasai, freskuran. Zizta botatzearea jungo zer igual. Askota petade koia mateanik. Ai, ama. Bueno, ikusi zuen bezala hemen ekarritu, jogurrak eta esniak, eta hemen ititu zuenak. Egia esan behar dizut, bat lenguan pratu nuni bat platano eta zer gehiago daka? Platano fresa. Platano eta marrubina, ze goxua. Semiak erosi zuen hor Zumaian, bueno, Semia eta Natali, nire neskalaunak, erosi zuen dakazuen makina hortan eosteko. Zumaian dako makina bat. Hau da, guk herrian ekoizten dugu, herrian jartzen dugu, eta zuzenean beraiek erostan dute. Hoi du, kilometro zero, Bai, askotan egia esan, esniak askotan junbiar du ez dakino año, prozesatu itegue, geoteta brekian sartu, geho bueltan etorri, eta kambioia gatzea aurrea, hori da. Azkematen filosofio hori da, herrian sortutako produktu bat, herritarrek daztatzea eta herritarren osasuna zaintzea.
Dudi gabe. Ze nibetzatet eta abrikeko esnia osasuntxua da, baina zenbat eta zuzeno, zenbat eta kaduziare txiki hobeto, jogurrak ere bai, gure jogurrak ez dute inongo esnea utzik eta tramparik. Osea, esnea, jogurren fermentua naztu eta listo. Jogur zarragarri, masa madre bezala, eta horrekin dadia bele lana, eta... Osasuntxuak, eta ihartzen egia. Osea, jendiak guztu egiten du, osasun arazoa dun jendiak hartu iteu. Medikuak, dianak, esatexo eroste egiten, buena, tokan mediku jendeak eroste une esatexo, osnio. Guri hori gertatu zaigu, adibes, ni ogilakin hasi nintzen nien ebai, eta ogilan arluakin, asuntok antzeko zerbait. Askotan, hainbeste industrialitzazu zaigu gure prozesuak, historiak, larriak, eta junbergia pixka eta atzea pauso batzukin, ezta? Eta betiko prozesuakin, ogilakin, antzeko zerbait. Ogilare bai fermentazio natural behar du, ez du behar kimikoik, ez du behar refinatuik, ez du behar du nada, prozesuak mantendu, denboak mantendu, eta lengat jauna izatia. Gu gari jauna eta zuek esnia ona, ez da? Ona, produktu ona da nian, dana ona teatzea. Hala da. Bai. Bueno, eta esan desun bezala, hor zaudete, zenba zaudete familikoak horbetan buru belarre? Amak ematen du ostatu mundua. Vale. Ni nao behiekin gehiago. Vale. Nera izpa gehiago egiten du jogurren elaborazioa. Vale. Baina gero bukatzen da ni turista sartzen amak gure animaliekin zimora garbitzen, anaia etortzen da traktorekin belarra biltzen. Vale. Orduan, 3 esango dugu, eta gero anaia etortzea eskua botatzea. Anaia beltza, Beltza. Nik ezaut, eskua lo jameakin jolastuta nahota, Ona. Eta gero beste anaia, hori ja gutxixo etortzen da, baina berak ere... Aldunian eskua botatzeu. Bai, hemen... Ua zetortzea, ja jogurran bila. Bueno, bere gumiak etortzea. Txakurrekin jolaztea, eta... hori ere batematikin berdu, ez? Hori egin behar du, hombre. Guk iten balin bat eta danak iten badu gaizki, batean berdu, osea... Nik horretik etxan gutxi kosinatzet, ni besteena jaten dut. Bikai. Bueno, eta hau guztian barruan, zenen ideia izan da betaurrekoana? Zenek garri betaurrekon historia honea? Baserritarran... Nik uste, batzutan izaten dela behar egoera. Ari, ezu konturatezea, bezeroa izaten, itxasontzia hartu eta inberdezu flixak ikusteko ruta, eta esatzen, eske me mareo. Eta, orduan gaizki. Eta betero batzek esan zian, maite, eta zeba ez dezu drona bat hartzen, da hasi nintzen saltzeatzen, inun dronan titulu batea duen, eta konturatu nintzen, aukera zelo hori, nik drona pilotatzeko, eta turista bat sofan iserita da hola, flixaz disfrutatzeko, eta honenak izerdan, behiak irezten dianean. Mendian ibili berrean, drona jartzezu eta berton da nere beia. Ze ona, hori bai, zuaitzazpian sartzen badia malo, no? Malo. Baina ni beti izatet, betarrekoak ez diala sustituto bat flixeko rutana, baizik eta dela beste perspektiba bat. De hecho, normalian, betarrekoak ikusi eta gero barkoan aitea juteia. Karo. Esate, horrela junin behar naiz bai, ez da? Egia esan, eta gero mareatzen dia, ez? Egia esan, mareatzen bazea eta barko ez basuna dihun, ezin bia, ez da? Etxeko zalan jarri, betaurreko behar batekin. Nire depizitentan gauziko nadala aukerak daudenean. Dudi gabe. Arta aukeratzezu eta danan guztua. Eta horre santzen nun ikasi berri santzen nula dronan ibiltzia. Eta gero, betaurreko jarri eta dana konektatzia eta hori erresa izatea. Beste kurso bat inbiarko zen dut. Esaten ebazu, einun asmatzen. Einun asmatzen. Egon nintzen, komuna loka, YouTubeen sartu, eta konturatu nintzen, jendeak erabiltzen doa berak pilotatu eta berak drona, baina ez bi betaurrekokin. Karo. Eta azkenean bukatu nun, irakaslea deitu, eta irakasleak esan zian etorri zan etxea, eta berak lagundu zian konetatzen. Etzan erresa izan. Etzan erresa izan, orduan beste ia kursito batin berri izan zen hor, ez da? Bueno, o kursioa saltau eta irakasle galdeu eta behakin. Betaukeratori izatea. Ona. Bueno, flixan bidaia eharra da, goxagarria benetan, eta nola ez behin Zumaia etorrita hori inin behar da, ez da zerutiko lurretik, baino inin behar da. Baina zerainen bai, erreportai badakau oso txukuna, zerainia jungo gea, eta bertan daude mehaztegiak bai, eharrak, eta oire bai, da tur bat ez galtzekua. Guazen bertara. Eguerdion, nire izena Iratxe Perez da, eta gaur zerainen gaude, Aizpeako matzegunean, eta hemen ikusten den bisita gidatuaren zati txikitxo bat ikusiko dugu orain.
Orain gaude bisitaren lehenengo zatitxoan, hemen inguruan ateratzen zuten burni guztia, elkartzen zuten dena lehenengo biltegian. Eta lehenengo biltegi hortatik, vagoneta bidez, eramaten zuten, hemen ikusten ditugun labetara. Hau da, laben goiko partea. Hemen sartzen zuten ikatza, burnia, eta erretzen zenean betik ateratzen zuten. Goazen beko partera eta orain ikusiko du minerala erreta ateratzerakoan gertatzen zena. Burnia hemen ateratzen zen, hemen daukagu mendi hontan burni pila bat zegoelako. Badakigu daudela 200 galeria baina gehiago, eta egiten zutena zen hasiera batean lurzorutik atera, baina momentu batean bukatu egin zenez, galeriak egiten hasi ziren, eta orduan hortik gero ekartzen zuten honaino. Hemen egon dira ateratzen burnia ia 1000 urtez, nahiko gutxi arte. Ingelesek ikusi zuten hemen potentzial handiena, eta haiek izan ziren benetan hasi zienak ateratzen probetxua, eta ateratzen dakigunez 200 eta 250 tona egunean. Hauek egon ziren hemen 1882tik 1930 arte gutxi gora bera. Urte pila bat izan ziela, pila bat minera ateratzen. Haiek izan ziren baita ere ditugun labe hauek sortu zituztenak. Eta ekarri zituzten ona, vaporezko trena, egin zuten interpretazio zentroa den etxe hori, momentu hartan zela ingenierien etxea, eta airezko vagonetak ere egin zituzten, baina desberdinak ziren. Orain ikusten ditugun hauek, alemaniarrenak ziren, gerora etorri zirenak. Hala ere guztia, ikusten duen guztia, replikak dira. Ikusten duzuen guztia hau dena burnia da. Eta beraiek ona burni bilatortzen ziren, orduan juna egiten ziren ere dena eramaten zuten. Gehien bat ateratzen zutena siderita zen. 145 burnia zuela, eta horretarako erabiltzen zuten hemen ikusten ditugun labe hauek. Labe hauekin lortzen zutena zen mineral hau erretzea, eta beraz kalitatea hobetzea. Eta 145 hori ia 80 bihurtzea, burni. Labetatik ateratzen zen minerala, gordetzen zen bigarren biltegia deitzen zen hori, mineral errearen biltegian. Beheko partetik pasatzen dira airezko vagoneta deitzen dienak, bete egiten ziren, eta 3 kableko sistemaren bitartez, hemendik ateratzen zuten Ormaiztegira. Ormaiztegin trena zegoelako, eta hortik ja Pasaiara eta mundu osora. Hemen azken egon zen Patricio Etxeberria. Patricio Etxeberriak legazpin zeukan fabrika oso handi bat, eta burniakin lan pila egin zuen. Eta hona etorri zen, frankismo garaian, txatarrak kriston prezio altua izan zuen, eta berriz ere merezi izan zuen hemendik ateratzea. Eta orduan, Patricio Etxeberria hona etorri zen, eta hemen egon zen urte batzutan. Gero eraia berriz ere prezioa jetxi zenez, ez zuen merezi, eta utzi egin zen. Eta gaur egun burnia ez da hainbeste ustiatzen horregatik. Orain gaude polberina galerian, galeriantatik ateratzen zuten minerala, gero prozesu guztia jarraitu zezan, eta hemen ikusi dezakegu baita ere, pixkat ze sentsazio zen hemen lan egiten zutenean, ez? Hotza sentitzen da, hemen ordu pila bat pasatzen zituzten, eta gaur egun askoz prestatuago dago, baina bere momentuan hau etzen oso erosoa lan egiteko, ezta. Egia da, daukanko kapenagatik, gerora ere lekua erabili dutela polbora gordetzeko beste galeria batzuentzako. Horregatik deitzen da polborina. Bukatu gaurko bisita, nahi zanez gero getzutik ikusi, hemen egongo gara, aizpeako ematzegunean zuen zain. Mila esker! Ai, ama, iratxe, ze ondo esplikatu dundana, Egia esan, geho arean junda, ere hobeto, zu esan dezu bezala, betorrekin ondo ikustea, baina geho berta jundare, gauza, geho eta hobeto ikusten dira. Gauza, erra, area egun pasapa... Tegoen leku ez ezagun, aguretzako baita, askotan. Baita, egia esan nire historiaz abokado zen. Euskal Herrian, zenba leku ez ezagun ezagutu duten, eta gehatzi zaizkiten ezautzeko. Batzuk gute gehiazea, Karibea eta Hawaira, eta geho ez dakiko hemen bueltan zer dakaun, Benidorro robeto esautzen dugu Euskal Herria baino. Ikatxila, mar. Bueno, jarraitu horrela, jendia erakusten, dago hemen jarraituko dugu, kosinan. Bueno, hemen txedakat, betu, hau martxan dakau, jabarabe murrizten nahi da, eta lehen esan dizuet, punto hilo, punto bola eta historioiek, betu, hola da nien egosten, punto hilo fino dau. Ustezu, nola pien hilitxo bat nola iteuen? Eta ikuste zuen. Vale, orduan pixka gehiago behar du. Eta hemen adi hon behar naiz, eta hau, iteanian, ostutzeanian, bola ite zaitenian eskuan, prest dao, zuringoa bota, eta irabiatzen hasteko. Hemen adi hongo naiz. Horrekin zemuzuaz? Listo. Bale. In behar diazuna da, hemen 3 jarri ezu eta hor bat.
Hemen di pixkatatea eta pusketetan jarri, bale? Bai, lasai, hemen erreportai ikusten, da hola ginen lanian, da junite zaigu bizkat, baina ez da okuidekan. Eta ingoetena da horrentzako azukria lapikoa bota. Bale, eta gero ja botako ditugu esan duen bezala pusketak, eta ingozuna da bestia birrindu, bale? Puri egiteko. Bale, hau jarriko hemen, jarriko jau kantxa pixkat, azukria barroa, eta oso adibili bergea, punto bola, punto blando eta historia hauekin, momentu batetik bestea pasa iten dira, segituan pasatzea puntu hori. Guen sartzen de berriro hemen bihatza, ja hola iten hasten naiz, eta ja ikuste zuen ja hilito potolu esela dala, ez da? Ba, aida, adibiliko naiz hemen. Bueno, eta aldi berian, mingaina ematen jun berria, bale? Bueno, Maite, kontatu zuen landetxian, nola alokatzen da, ez dakititen dezuen gelaka, batzuk iten duen batutan osua, alda osua hartu, alda hartu berbada osua hartu bihar da, ez dakit nola ite zuen. Ba, gu ez ga limitatzen. Ez. Gu dazkau bi ostatu lizentzia, ordan bi ostatu izango balea bezala. Vale. Guztira dazkau 10 logela eta apartamentuat 2 logelekoa. Vale. Eta hartu lehizkezu, logelaka edo etxe guztia. Vale. Eta egia esan, oso ondo iten deu lan, nola behiak jun eta Zumaia bertan daun eta frixan kontu eta guztia, asko tortzen dira familiak umekin. Vale. Uste izkate hor umiak, guarderia bat izango bezala askotan. Bai, oire kuidatzen aldezue? Ez, baina jendeak baitaren nahi du naturan kontaktu, baina animaliena, ez? Zer dan behi bat. Landetxe batea junda, larretan sentitu, ez da? Torduan batzuk etortzea, parejazka, lagunekin, etxe guztia, eta, era bi erata esango dugu. Vale, nondik gane etortzea jende ginen? Nondiko bezeroak eukititu zuek gehienak? Nik uste aldaketa bada, hola, lehentzan Madrid, Barcelona eta listo. Katalanak alde guztetatik, bai. Eta gero eta gehiago, beroatikan irezi Andaluziako jende asko, Mediterraneko bai, Valentziako hori jende ana, eta frantsesak, alemanak, asko geroz eta... Europatik asko jende. Bai, ze Mediterraneoa inda da, orduan. Eski hori aldatzen hasi ere, egia esan Mediterraneoan, ustaia eta abuztuan, eski ia ezin da egon. Ezin da egon. Eski egon bertzea, loin behar dezu, aire gokitu baten azpin, o ez dakinun, eta azkenean hemen dakaun parajiatekin da dakaun giruakin, hemen, beitu hemen, beitu nola astean hau potoltzen, eta guen ja hola iten dut. Hola, ikustezu ja nola astean karamelo egiten? Hau ez bakazu eskua inda ezin, erreitea bihatzata, beitu, Hau ja da punto bola. Zeratikan ja, ostuanian, hola itet, eta bolita bat aldetin. Baina aldetin punto bola blando. Eta hor dun jau dakat, merengue Italia raiteko, prest, ikuste zuen hori karamelua bola, beitu. A ber, bola. Hoi da ja, dakatela prest, botatzeko bertara eta aurra mateko. Bai, osartu eta egurra emane bai. Venga, bilok hasiko gehamen, meneatzen. Eta hau guztia edez turismoak hemen Zumaian zehazki gora indu, nola da, 8 apellidos baskos da Juego de Tronos, da horre danak indi jore bai bere indarra, ez da? Esango deu, Zumaia zala zeon herrik ez ezaguna. Hemen ikan jutezean jendiak eta iraino, txoketa ian gauela, baina, eta Zumairetan inor juten, eta bezaletik handei baino eta listo. Ni goraten naiz, 8 apellidos basko uste, eta azte santu bezperetan hola atea zutela, eta azte santutan etorri zan abalantxa, turistak, San Telmo ermita, izugarri izan zan. Eta Juego Tronesekin... Iturria eta bestia, eta... San Juan Iturria. Bai. Eta Juego Tronesekin berdina. ¿Dónde está la Roca Dragón? Ahí abajo. La Roca del Dragón, hoi galdetze aldu, jendia, landetxe atortzean bai, eta... Bai. Bagarrik jendea harritze jo, gu gaudela San Telmo ermitan guainik eta gorago, guainik eta itxasuan gorago. Zue justo hor hilerritik anjun, da hor eskubita. Eta jendeak usten du 8 apellidos basko San Telmo, da hola mendipuntan, baina gero gure txetik bera ikustea. Izarra itzen. Toma kontuak iso hori nun da hori. Asko onditu da. Bai, torrekarri du, jatetxeak ere ordutegia onditu dutela, dendak ere igandetan asko ja irikiten dira. Guan esatezula jatezko kontuakin, zuen landetxian bazkaldu alda, afaldu alda, gozaiak ematen dituzuen, nola kuidatzen zuen hori dana? Guk ematen diteu gozariak, eta ematen diteu etxeko giak, etxeko jogurrak, etxeko mermeladak. Zuek itezu egitetana? Bizkotxuare bai. Hau da, ez da oso bufet zabala, baina da inguruko produktuakin zaiatze gana egiten. Tomatia jartzen dugu, etxean tomatia da honean, tomate raia hori. Eta gero dakai sukaldia, orduan kartezu zure jatekoa eta preparatzen zu. Osa, bakoitzak aldu bereak kudeatu bai. Oida, porque jendea baita eregia turista tortzeanean, etxetik kanpa gozaltzen du, kason gure etxean, bazkaldu ere bai. Bazkaldu kanpa, baina gero nahi etxean afaldu lazai. Orduan asko gartzen du, bere
ensaladita bat oiteuen, kanpon galtzea itxasoi bera amakan, eta gu, ia relax. Zein, hobeto da ona, eharra bera. Eta bezala, barbakoa dakau, barbakoa iteuen, zerbezita, barbakoa, mar, relax. Eta gozgailua bai da, Oida, dana, sukalde guztia, bai. Eta sukalde guztia zeiten duet, behain artean kudeatzen dute? Bai, ze guztia daue 3 sukalde, zordoan ondo moldatzen dira. Ze ona. Eta go barbakoa kanpoan dago. Hola, ondo ez da? Vale, hori ondo, behitu hemen, merengue italiarra, badakau pixka gehiago eman berdiot, baina epelian dago, epela ze hori berua gota deu, baina guain imango jote urra eta ostutzen jungoa. Eta hemen ingozuna da, behitu, pixka dakazu melokotoia, baina nire nola nahiko melokotoia nahi zen, ez dago kuidoikan. Jarri hemen gelatina, bota hemen puria, mugurdina, eta bertan sartuta birrindu. Bai, garbitu gabe hoi nola fruta dan, ondo geratuko zaigu. Bai, eta koloria ez dio genduko, eta saporia ez dio harrapatuko, orduan. Balekoa. Eta hemen ingo etena da, ni dakat hemen ja azukria itxura hartzen nahi da. A ber, eta ingo jotena da, pusketak bota, eta hor karamelizatzen jutia. Bale, ondo, martxan goa zeharki, hori zemuz? Ondo. Ezin, hobe, eharki goa. Gaina, gozaritan, nola, esniak eta matetan, goratzen nahi bat turistak, eta hartu benean basoka esne bat. Bai. Eta bat baino gehiago malku erten, Pentsa dizu, jo, nik egunero bat, entendez? Claro. Jo, es que me recuerda a mi infancia, donde los abuelos, la lechera que venía, oroitzapenean galdu itean mouko momentu horiek, bai. Guretako normala da. Esne baso bat ola itezula eta hor lahatzula marka eharra, nata eta hor sustantzia. Tienes la nata separada para untar en el pan con el azúcar. Azukre fixiatekin da, Hoi gure etxien aitona hartezun beti. Aitona beti ogipusketa batekin jute esan, hartezun ogilan gainean goiko nata hoi, azukrea botatzen zion da, ra. Oida. Zate zuen, cuando seas padre comerás de esto, ta. Bueno, hemen intetena da, hau ja, arrotu deu, eta hemen berdina ingoet. Nola, pixka zikina eskaten, bainan, bakarrikan, zuringua dan, hemen ingo deuna da, hemen ebai, esne gaina arrotu, gio, biak elkartu, pistatxokin eta barroa. Hemen hau listo dakazu. Hau listo, vale, pixkat ostutzia utzi behar dugu, gorputza hartzeko, vale, agonea, guan dileku harrapatzen nahi naiz hemen, alde batetik beste ebiltzen naiz da. Ingozuna da, nola geho bota behar dion, horrei, baita ere menta pixka pikatua, hartu pixka eta pikatu, vale? Bueno, eta bertan, baserrin, bisita gidatuak eta hola itituzu ere bai? Bai. Bisita gehatuak, gaina neukite ditut, importanteena bak izar dan, gioi bat ez eukitzea. Aurrena ni beti jende galdetzea eta ber behaiek zer dakiten, edo ze gertutasun... Makillak endu, pixkat. Bai, makillak endu. Ze gertutasun daken, mundu hortatik horrela ez da? Bai, hori da, ostua erabiliko du. Eta horren arabera, gauzak esplikatzen, ze batzu daude, argazkiak nahi tuztenak, beste batzu daude teoria nahi dutenak, ze jaten duen, estomagua bidazkela, ze hasi biltzen deun, eta beste batzu nahi dute animaliakin eon. Eon. Eta bisita batzuk daude, simple informatibo esateguena ordu betian, da beste batzukin igual 2 ordu, o 3 ordu, eta aizpadakat deika non galduzea. Bai, no? Eta zu guztua hor, da bera llega bai. Bai, txegat, nik ustez gure... Ematea zerbait jateko bisita horietan? Bai, ostatu hartuta dauenak, ja daztatu dute jogurrak eta esniak, eta bizkotxuak eta denak, eta ostatu ez daudena ire ematen dieu bisita. Claro, beita ikusi eta ikusi nun bukatzean historia, no? Eta gero daztatzeue produktua. Ze ona. Ni izatet, lehenengo sektorian produktuak baloratzen nahi balin badeu, erakustin berdeula, nondi datorren. Budi gabe. Zeual hori izan arazo bat, baita ere jendeak lotura galdu indula, ez dakila zer dan esne bat. Jende petzatzen dute eta briketi atorrela, ez dakizta zer dan behi bat, orduan, bueno. Eta zeiteun, da ze garrantzitsua ze elikadura eskalke, sasoitan ze jateguen, negun barruan eoten diela pixka gehiago eta horregatik itetu zuela guain bolak eta historik, eta... Neguko almazena, Neguko almazena. Zuek kudeatzen dezue gaina ia beia jaten duten dana, ez da? Gure kasuan ez dakau almazenamentu handik eta zati bat preparauta ekartzen dugu, baina bueno, dator azpeitin bertan iten dutena. Azpeitin, bale. Dala jateko basiko bat. Baina bestela hartua ekartzen dugu eta belarra eta orduan azkera iten dugu, eta gero etxeko belarra. Etxeko belarra iten Etxeko belarra doi da
importantiena. Tope, biliko esate, zemuz botasun harrilla hemen Zumaian da, bakit elorri jaldian da, han zuen girortan nahiko josula harrillak, no? Guri imaginau, etxian bitximini hormigoizkuak puskau bintzitun, Tximini ja, dana bera? Hormigoizko bitximini puskau zitun. Jotxizla, amar, kontua izan zen, belardiak onduena zeuen momentuan, dena puskauzun. Neguko almazena urtebetako genekagun jatekua gordetaziona, ja puskatu intzun plastikoa horretik esatzea jendiai, ez ibili, favorez, plastiko gainetan. Porque bola zulatzen danean, ja bertan berak edatzea barruan dauna, ez da? Eta gau jatekua usteltze prozesuan, eta oa hendik gaude, bakizu, perituak, baina... Baina, bueno, esan pixkat epoka iluna, porque intzitun euri maiatzeko euri edarroiekin uste genuen jatekoa pixka lortuko genula. Ja, aurreko urtean ustaz ez da inona izan mosketa gutxi, lehorra, gaurten ematezun ondo zerela, eta harriak danba, ez da? Oxe, emateu disfrutatzen aztezean momentuan beti bat emate ferkazu bat, Hala da, baserritarran bizitza, ez da? Katxiz, la. Horrela ondo edo txiki hona ezu? Bai, guain hola, guain ostuak lortu dituzu, guain aukikatu ingo du, guain txikitu ingo du, bai. Ingotena da, hemen mingaina bakizu, esan dentena, bezkat, lekuzkan pona hemen, platuan beti leku berdinan dazka gauzak. Hemen ikusezu, bolita bota etena, justo hortzeo, neblilla, bolitan ganian jaten, azukria. Bale, Betu, bai joa. Baskaltzeko hori modu, Betu, baskaltzen nahi deko, Katxiz, lamar, horrutzeko jau lasai. Ona dan señale. Ez da etzan gerturoko. Hoi da. Bueno, hemen, bota deu pistatxuak barroa, hemen dakau esne gaina, botako pixkat merengera, beste pixkat, bale, hau dena ondo naztu, eta guain merenge guztia, bai joa, esne gainaki. Hau esan dugu, helatu bada, baina hola da, mus freskagarria bezala. Ez da gizera baina jateko goa, demateu. Ahí está. Earra. Bai, hau bizkotxuak gaina jartzeko gerore, Bai, ama. Hau ingo dugu, lasai, nola inbeste, kostatu zaigun arrotzia eta gora altzatzia, guain garrantzitsua dana da, lasai naztu. Zatikan, bestela azten bagea guen hau gueltak askar, berriro bera etortze zaigu. Ingo dugu da, lasai, lau guelta eman. Eta, hau prest dakau, moldetan sartu, marmelada jarri, eta izoz gailuan sartzeko. Eta, bueno, badakizue, azukre hau guztiak ere errein behar diala, energia hau guztiak, eta hortako jungo gea Paulo Casalizena, zarautzen dago gure zai, eta ariketan pila bateako izkigu, forman jartzeko. Guantxe gatoz, itxoin nahi dut pixka eta gogortzia, montaiain eta izostea sartzeko. Haupa ekipo, haupa Joseba, ongi torri CrossFit Zarautzea, bertan gaude nire bigarren etxian, gimnasio handi batian, baino ez dugu guztia gaur egun kirola iteko. Badakizuetako asko getezuela kirola asko egiten, kostete zaizuela, zuen adinagatik, lanagatik, bata bestelagoagatik, ze berde zuen, bi aholko, udaran, ez erabiliko txia, ez erabili autobusa, lagunan ahun, oinez, bizikletan, erabili zuen gorputza moitzeko, bale, hori nengo urraz bezala, eta bigarrena, berde zuena da, saio txiki bat. Olako tresnak erabili gabe, etxen iteko kontu guztikin, nik jarriko izuz entreno txiki bat, eta hori erabiliko dezue, egunero pixka diteko, hortik hasiko gea. Animo, ekipo! Ekipo, zeinek ez azka 5 minutu? Guain Joseba ikusten nahi gehala argita garbi da azka 5 minutu seguru. Entzun, proposatuko izuet lan bat. Ta bat izena guain modan dago, da dazkazue 8 ronda, 20 segunduko lana 10 segundu deskanso. Horrekin nahiko izango ditzake, lan guzti honen denbora da 4 minutu. Guain Joseba ikusten nahi gehala, segituan geha. Lehenengo hori gara izango zan, plantxa. Eraixa eta isa, ari berdezue gorputza gogor eta beira. Ola segeldiko 20 segundu. 10 segunduko deskansu hartuta gero, ingo dezue shoulder tap. Izango litzake, olas mantendu berezue gorputza, zuen hankak pixka zabaldu, oreka mantentzeko atzian, bale? Tein berdezuena da, kontrako sorbaldara eraman berdezue, zuen eskutsua. Olas sein berdezue, beste 20 segundu. Hirugarrena, wall sit, etxeko paet bat hartu, 90 gradu, besuak hemen, eta geldik. Olaxe 20 segundu. Bale, ekipo, Joseba, animatu hai. Laugarrena, inberdezue, olaxe geldik. Zuen ipurdia fuerte, errezite badezue bakarrik antaloiak apoiau, eta aurrea, olaxe geldik 20 segundu. Venga, bosernarik eta mountain climber, zinberdezuena da, polikia salduko izuet, eta gero ez dazkarro inberdezue, bale? Zuen ukal ondua, kontrako belaunakin ikutzea.
isa bat inda denbora guztian, bale? Holaxe 20 segundu. Venga, ekipo, bain zigarrena. Bera, gora, bera, gora. Inberde zuena da flexio posiziotik, plantxa posizio eta pasabetzeate. Holaxe, beste 20 segundu. Zazpigarrena, V-ups, zuen eskutsuak, txorkatzea ikutzea. Holaxe, alditu zuen gehienak, 20 segunduan. Eta 8garrena, eskipin, korrika lekuan, zuen belauna gora, eta holaxe geldik, 20 segundu lekuan. Mesedez, eskatu eskizuet, 4 minutu, hau izango zan guztia. Ez dezue gehiago behar, etxean itia dakazue, kain itia dakazue, ez dezue tresnaik behar. Olako ariketak inda, eta egunero pixkatin da, Joseban Platerak merezita jango dituzue. Ekipo, bitxo osasuntxu mesedez, ez hartu kotxe berdezunean. Eskerrik asko! Ai, ama, Pablo, artista hutza aiz eta aholku bikainak eman dituk. Zeratik askotan despistatu itegea, ez da? Eta beti kotxi hartu, onorbaiten zai emateko, eta bestia, eta egia esan pixka toñe zibili, giru ikusi, jendia ikasoin, ez da? Zeu osasun garrian, astu itezaigu askotan, eta geho ohitura txarrak ebai, geho hainbeste elatu, afaldu eta geho, eta noiz benkajan berdaudan elatua, baino, hastian pare bat aldiz. Ohitura txarraken du, eta Pabloi kaso asko egin. Launak, horrela jarraitu, eta Pablo hiri eskerrik asko aholku egin gatik, eta hemen nengo gaituk aholku gehion zai. Bezarka da hondiba lagun. Bueno, gurean jarraituko dugu, hemen txe, ikuste zuen, nola, azukre beltzea murrizten nahi zaizkigun, bota deun, melokotu eta guen botako deuna da, ja puria. Eta hemen murrizten utziko dugu marmelada berezi hau. Bale, hau murrizten dakau, ni garrapinatuak egiten hasiko naiz, eta zuk maite, ingo diazuna da, elatu nontzik bete, bale? Hemen goizut hemen, goiara bat, mingaina bat, eta ingozuna da, bilak erdiraino bete, nazketakin, ondoren botako jozu indeun gelatina erdin, hola marra potolo bat, eta gainez berriro estali. Ados? Venga, hoi zure kontu, nik hartuko hemen lapiku bat, iepala, a ber, eta garrapinatu egiten hasiko naiz. Venga, hau honea, eta hau honea. Bueno, eta zuk, kirola ite aldezu, maite, nik esaten dut iten dela pixkat agrojin. Han, elorri txaldea junda, desbrosa hora hartu, eta izerdi batzu bota, eta hoxe, ez daki zugute altzea, ez daki bizikletan ondartza igeritea, o noa baitea, oso zeite aldezu. Garai bat egin teke non oire, arraunda futbolzaria izan ez beti. Vale. Bakarrikan, bueno, gauaztezea oiturak hartzeituzu, zan debeza oitura txarroiek, eta guain iten, basuk iztetezuna agrojin. Atxurra, eta desborsa hora, eta sega... Bale jo bai, ez dakiurako. Baina egin inbiarda, ez da despistatu gabe. Eta go animaliak bisitatzea gora eta bera, eta itxiturakin, eta... Baina bai, bentsatakazu lan bat moitua dana. Bai. Ur pixka botako jotonei garrapinatu hobeto iteko, Pixka tola dana murrizteanian, gero botako isiot. Bai, zatikan, askok baiten due lana ofizina batian, oiten dezu lana eseita, oiten dezu lana, bai, izerdik bota gabe. Eta izerdi pixka bota. Boten, berda, gorputza baina eskertu iteu. Bai, hori da, eskertu iteu, gorputzak. Momentuan ez da, harki pasatu baina. Hori da, eta geho jateko ere, fundamento gehiago, eta geho Pablo esan duen bezala, ja geho gozo gintzai emateko denboa eta dana, gau. Batzutan, trampakin berdia, baino, neurri jan. Oso ondo. Guain ingozuna da, bitu, hola ematizio, pare bat golpe, dana laua gelditzeko, erdin botako jozu, behitu, emango jotena da mosketa bat punta honei, bale? Punta honei mosketa bat emango jot, erdin botako zugola, vale, oia, puntatik heldu ez eroitzeko, oso ondo. Erdin botola, hilera potolo bat, eta horrekin ingo zu aurrea. Hori da, arrazoia, oso ondo. Bale, eta ni haure musika egiten hasi da, hemen laizter botako ditut, pistatxua gainea. Orduan, guain, kirola, asterokua eta hola, utzita zaude. Esango du, lanpostutik kanpoko kirola utzita gaude. Lanpostua nola egunero, aztean egunero, iten dugu, bueno. Nahikua. Lanpostua, filosofia, bizitzeko era edo... Ados. Bueno, eta baserrin, behia dazkazu zenbat behi dazkazue, guain? Guk guztira gazte eta heldu, egun da marburun ibiltzea. Bueno, earra. Baina dazkau gazte asko helduak baino. Bori, justu Austriatik flebitxak arregintut. Rekriakin asko aizeate. Oia, rekria asko. Rekria da, gero izango dian ama hoiek, ez dakizen entzako. Vale. Zen edeu, hori, flebitxak Austriatik arri, asiak berdianak, kalitatezko esne prozesu proiektu hortan hasi ginen, hori bere denboa berdu. Azken baten,
Ardunaldiak ere behatzi jateko dira, eta, bueno, poliki, aldaketa poliki juten da, baina, bueno. Bai, poliki, dana egokitzeko ere bai, basuen lekura, eta dania, ez da? Eta geho ere bai, behaile juten diala geistea, behaile jaten du nahi duena, hori koilariak inda juten dira, ez da? Bai, dake esango deu, nik esaten dela, libro, familia, pasaporte, osakidetza, danak batea sartu, eta ordena jartzen da, urtero iten dian odol analitikak, ze urtero pasatzitegu analitekak. Kampaina esatean hori, ez da? Kampainak, bienestar animaleko izpezioak, hori dena koiarean doa, eta daki robotak, bitu berdun, ez duen jeitsi ber, zenbat pentsu eman berdion behi horri, dena doa kontrolatuta. Eta behiak nahi duenean biltzaketi, sartzen da, eta robotak esaten du, bau da, behia 10 zenbaki duna, honek nesne kantitate hau eman beharko luke. Eta geizten nahi da kantitatea, o goraka dihoa, o kantitatea eta kalitatea ere bai kontrolatzen jo, robot honek aurre nahi du garbitu eta masajeatu. Bai, hori du garbitu, bitxorrito holak, bi rodillo bezala teatzen diala. Oida. Eta gero egiten du, titibakoitzeko esnea analizatzeu, eta esne ona botatzen du tankea. Bestea egiten du deskarte eta lurrea botatzen. Eta guri abisatu egiten digu. Bat edo zehola galin badaka edo, Eta guri abisatzen digu, titi hau, ondatzen nahi zaio edo mina du. Errape hau, ez da ondo, ez da gizet. Horban, demo guzti indikoa esne perfektua, bakarrikan tankea. Hau da, jendean tripeta, nik esatet. Tankea baino jendean tripeta. Eta gure aita esaten bezala, azken nian, osasuna eta gaitza, dana hauti sarte zaigo. Eta orduan txukun ibili behar gea. Dana. Dudik gabe. Bueno, eta behiaz aparte, ze animali gehiago askazu? Baserri baten beti da, pixka danetik eta, txakurra zeuru, ez dakit. Txakurrak, lanako, hobi, dana, gero asto bat dakau, hauntzak, hauntzak ibiltzen ditu bat eze, turistentzako. Oioak, etxeko arroz projitu bat, etxeko arroz tortilla horiekin dako olakoik ez dago, bueno, katuak, baina karriko horiek dia kato independentiak, behak esetzeue, behak exatzeue, eta hori dazkaun animaliak, untxiak ez dazkau, momentu honetan, baina, bueno, ama jartzeko desiatzen da, untxiak ez dakit. Bai, gure bazkau, egia esan beti baserrian, beti untxi, beti hon izan dira, hemen Euskal Herriko ia baserri guztitan, eta gu bi hastian behin, hiru hastian behin untxitxo jaten deu, eta egia esan gauza erra da. Kio gaina, soberan dazkasun organikuak eta bestiak eta txerri jai botata, untxi jai botata, baserrian, akoratzen ez, basura aldaketak ontzian hartan, organikoaren txartela, eta baserrian ez da organikoik. Organikoik, ez da? Ez separatzen da, ez da sortzen. Ez da sortzen, ez da? Behia jateu, hauntza jateu, bestela oioak eta bestela txerriak. Eta bestela, simorreta bota eta baratzea. Eta baratzea, ongarri. Hala da. Bueno, ordu nor famili guztia buru belarri, eta danai jaki harrakiten, egila zan. Bueno, zen musua zorrekin? Nik usteet, dana bota ez zubertara, ez da? Bueno, hemen behitu ze itxura hartzen nahi da, beti garrapinatu eman bertzaio golpear bat, eta behin, karamelizatzen hastean ian, guain bai, egon bertzeala gelditu gabe hemen bueltaka, gelditu gabe. Eta karamelo geruzau intzaioen ian, iten dituguna da, kanpora bota, hemen utziko ditugu, eta iten ditut pixka banatu, osteko garaian, giotana peatuta ez gelditzeko. Bale, eta egin behar deuna da, behitu, ze itxura dakan hemen, melokotoian marmelada eta ezakizu zeu zei botatzen ari da. Horrengo jauna da, aparraken du eta menta ostuak bota. Hau, garbitzea, hau ere bai, eta ingo deuna da, gure helatuak izotgailuan sartu, itxoingo dugu ostutzea, eta guantxe gatoz moztu, platera datu, eta dastatzea. Ados? Beitu lagunak, izozgailotik atea dugu helatua, hemen dakau marmelada aparrak endu dioula, botako dugu ontzira, pixka tepela dago, baina bueno, ondo etorriko helaua berua eta hau epela eta eharra kontrastia, bai. Hemen ingozuna da, Maite, moztu dituzun mentabelarra boi bota, eta danai emango jozu fundamentua, usai goxo-goxua. Hemen ebai dazkau, almendra, beitu, asiria askatzen. Ona, beitu gola inberdu soinua. Soinu eharra, krik, gero aurrean kurruskari egoteko. Eta ingo deuna da, guain, atera hau. Hemen tablan erabili berren, ateako etonea, txukuno ibiltzeko. Bueno, eta Maite, aber hemen, jendia gonbidatzeko, nekazaletxea, nola topatuko du zure etxia? Santa Clara jarri berduela, seguru, hortik aurrea? Santa Clara Zumaia. Santa Clara Zumaia, eta ez da... Inongo zeikan, guk egia errezebak ordia gustatzegu, ez du...
ez da normala oikoa itzia, baina telefonoz. Telefonoz? Ez deu reservak online iten, ez deu nahi nekazal turismo tradizionalan kontori galdu, zirutzet gehiagik galdu dala. Bai. Ze behar ezberdina azka, pareja bakoitzak. Ja. Tatu da bakoitzak. Orduan gustatzegu kontaktu zuzeneko erreserboiek. Eta beha egin kontaktuan neotia, ez da? Hoi da. Vale. Hori oso aproposa irutzi zei gainea. Aproposa, hori. Gertutasun hori sentitzeko, ez da? Hoi da. Bueno, hemen ingotena pixkat ezmoron atzen naiz eta hau, baina goxua hangoa berdin, Ingo deuna da hau hemen horrela jarri. Vale. Indegu beharra hemen, elatua. Vale, hau, azteko. Gio, ingo deuna da hemen utzi. Botako dio, marmelada hori pixat nola epela dauna albuan jarriko jo. Eta gero jarriko deuna hemen, kurruskari hauek hemen pistatxo batzukola gainean topatzeko agerpeatzen zaizkiten. Eroitze janak ez diagaizki helduko hortxe, bueltan. Beste pare bat hemen bai, horrela. Vale, eta guain ingo deuna da amaitzeko. Marmelada bota, hemen hauken duket hemendikan jarritela hemen lagun pusketa hau. Vale, hau listo. Eta goiara batekin hau hemen botako dugu albuan lagungarri. Eta listoak hau, gaurko saioa. Bueno, eta bisita gidatuak iteko ere bai, telefonoz deditu beralda. Berdin. Eta telefono hartez bada tratorian ahorako, eski guatxapa bialdu eta listo. Vale, orduan, zein da telefonoa? Telefonoa ze Santa Clara, Zumaia eta anateratzea, ez da? Oida. Mugikorrea o fikoa deitu behar da? Biat desbiauta daue mugikorrea, así que... Beti ateako amaite nun nahi, ez da? Noa deitu, maite hor. Maite edo peien, bale. Nola izena hau amak? Ana Mari o maite horrengo jasai. Bueno, lagunak, behitu ze helatu egin deun, pistatxoekin, marmelada meloko jodoekin, eta guantxe gelditze hau jaten, eta jogurrakin goxatzen aldi berian. Eskerrik asko maite, hemen izateatik. Eskerrik asko zure lehengaiak herritarrei emateatik eta jarraitu hortan, bale? Zaiatuko, ja. Gu indartxu goteko. Eskerrik asko. Agur lagunak. Gero arte.